Zientzia puntu puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren dibulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri zientzia puntu puntura. Erroei begira jarriko gara gaur, mahastien erroei begira. Nonbait, mahastien sustraiek badute zer esan erronka klimatikoaren aurrean. Si el vino viene, viene la vida. Si el vino viene, viene la vida. Vengo a tu viña, tierra querida. Ze gertatzen da sustraietan? Nor bizi da mahastiaren zainetan, lurpean eroso? Ze gordetzen dute mahastiek erroetan? Gaur, ardogintzarako gai erabakigarrian murgilduko gara. Lurzoruaren metagenoman. Vengo a tu viña, tierra querida. Nazaret Torres Molina Nafarroako Unibertsitate Publikoko biologoa eta IMAB Institutuko ikertzailea dugu. Joan den urtean ikertzaile gazteen Sabater saria jaso zuen bere lanagatik. Klima aldaketa eta mahasgintza uztartzen ditu. Ongi etorri, Nazaret. Mila esker. Nazaret Torres naiz, Ramon y Cajal ikertzailea naiz eta agronomia, bioteknologia eta elikaduraren sailan lan egiten dut. Mahastigintzaren taldean lan egiten dut eta daramatzat ja 3 urte eta erdi hemen Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Postdoktoretza bat egin nuen Kaliforniako Unibertsitatean. Kalifornian 2 urte bizi izan nintzen eta aukera izan nuen Kaliforniako mahastigintza ezagutzeko. Eta oso desberdina da. Ipar Ameriketan, badakigu diru asko dagoela eta orduan mahastigintza, askoz desberdina da. Nazioarteko aldizkari batek, Natura aldizkariak, berriki argitaraturiko ikerketa batean dioenez, klima aldaketak mundu osoko ardo ekoizpenaren geografia aldatuko du mende amaierarako. Klima aldaketak ardorik gabe utz gaitzake? Ez nuke hori esango. Mahastigintza eremuak oro har leku ertainetan kokatuta daude. Leku horiek klima nahiko epela dute mahatsak ongi heltzeko, baina ez gehiegi. Eta nahiko lehorra da klima gaixotasun presioa murrizteko. Mende bukaerarako lehorte larriak eta bero boladak ugariagoak izanik, landa eremu horien 90% desagertzeko arriskuan egongo dela esaten du lan horrek. Baina hori ez gertatzeko egokitzea beharrezkoa da eta ez bakarrik beharrezkoa baizik eta ezinbestekoa. Eta hori ekoizleek badakite eta ekoizleek gauza asko egin ahal dute. Eta egiten ari dira. Eta egiten ari dira. Adibidez, mahats orpoak aldatzea, mahats varietatea aldatzea, edo mahastien kudeaketa aldatzea. Eta bigarrenekin lotuta dago nire ikerketa. Pitinka-pitinka gure paisaia aldatu eginen da, ezta? Bai, aldaketak oso motelak dira, baina bai aldatzen ari da geografia eta leku altuetara eramaten ari gara mahastiak, eta hori ondorioak ekarriko dizkigu. Adibidez? Adibidez, ultrabioleta radiazioa handiagoa izanen da, edo eguzki erradiazioa handiagoa izanen da, eta horrek mahatzen egonkortasunari eragingo dio. Mahatsaren adibidea bereziki esanguratsua da. Ardoa egitea oso zientzia zehatza delako. Eta temperaturak eta klimak eragin izugarria dute gero ardoa egiteko. Geografia aldatuko da, baina ez bakarrik hori. Temperaturen igoerak fenol konposatuen sintesia eta metaketa, bereziki antozianinena eta azukreen metaketa desorekatzen ditu. Eta horrek esan nahi du? Eta horrek esan nahi du ardoek alkohol gehiago izanen dute. Gainera, azidoen degradazioa handiagoa egiten du eta horrek ere ardoen egonkortasunari eragingo dio. Orduan, aldaketak azkenean temperaturak mahatzen konposizioa aldatzen du. Orduan, gure erantzuna Mahastiak aldatzea da. Horrek esan nahi du dirutza inbertitu behar dela. Bai. Eta inbertitzen ari direla. Izan ere, zenbait lekutan hasi dira ja ureztatzen. Tradizionalki mahastiak lur pobretan lantzen ziren eta ureztatu gabe. Baina gero eta ohikoagoa da mahasti ureztatuak ikustea. Baina arrazoi asko daude, ez bakarrik klima aldaketa. Eta ez nuke esango fruituak lortzeko urtero beharrezkoa dela ureztatzea. Baina sarritan laguntzen du. Klima larrialdiaren testuinguru honetan, lur azpira begira jarri da Nazaret. Mahatsondoaren sustraiei begira hain zuzen ere. Garrantzia handia hartzen ari den ikerketa lerro berria zabaltzen ari da. Bai, hori da. Oso importantea da esatea mahatsondoek egiten dute simbiosia onddo mikorriziko arbuskularrekin. Zer dira onddo mikorrizo arbuskularrak? Onddo mikorriziko arbuskularrak onddoak dira, naturan daude, eta egiten dute simbiosia goiko landareekin. Onddo hauek landareei ura eta mantenugaian hartzen laguntzen diete, eta landareetatik elikagaiak hartzen dituzte simbiosian. Horretaz gain, mahatsondoen kasuan, estres biotikoak eta abiotikoak laguntzen du. Estres biotikoa adibidez, onddoen gaixotasuna izango litzateke, eta abiotikoa klima aldaketaren ondoriozkoa izango litzateke. Adibidez? Adibidez, lehortea edo bero bolada. Bakterio eta onddoak mikroorganismo guztiak erroekin batera lanean. Batak bestea indartsuago egiten dute. Elkartrukean, elkarren arteko harreman zoragarri eta ezinbestekoa. Bai, nire ikerketan onddoen artean eta sustraien artean erlazioa ikasten dugu. Hau da, nola eragingo dio mikorrizak mahatsondoari, adibidez, metabolismo fenolikoa sustatzeko, estresa egoeretan indartsuagoa egoteko, eta abar. Gure helburua da mahatsondoen eta mikorrizen arteko erlazioa sustatzea. Nekazal lurrak erresilienteagoak izateko. Ez bakarrik mahastigintzara bideratzen diren lurrak, baizik eta bestelako lurrak ere. Bai, oso goiz da esateko, baina gure emaitzak zabal daitezke beste nekazal lurretara. Gure susmoa da mikorrizak lagunduko dio mahatsondoari klima aldaketaren ondoriozko aurre egiteko. Eta nola, guk pentsatzen dugu mikorrizak mikrobio sareei indar handia emango die, eta horrekin mahastigintza askoz indartsuagoa izango dira etorkizunean. Orduan, terruar edo lurraldeari buruz hitz egiten dugunean, mikroorganismoak lurraldearen zati handi bat direla esan genezake. Beraiek dira lurralde bakoitzari identitatea ematen diotenak. Hola da? Bai, gure ikerketaren helburua da metodo edo teknikak jasangarriagoak aurkitzea, lurreko sinbiosiak edo erlazioak indartsuagoak sustatzeko, eta horri esker mahatsondoaren erantzuna hobe izango da estres abiotiko egoeretan. Nafarroako Unibertsitate Publikoko esperimentazio finkan egiten dituzte frogak. Baina ez bakarrik hor. Upategiekin lan egiten dugu eta egiten ditugu entsaioak, adibidez Otasun edo Murietan edo Erriberrin, hori probatzeko nola egin ditzakegu mahastien kudeaketak, mahastiak osasungarriagoak izateko. Bai. Ura, lurraren kalitatea eta landarearen osasuna neurtzen dituzte. Lehenik prestatzen dugu entsaioa, zer frogatu nahi dugu. Gero landatzen dugu kobertura bat, landa kobertura bat, eta gero ikusiko dugu zein den bere efektua. Mahatsondoan eta lurrean. Hau da, mahatsondoan neurtzen ditugu fotosintesia, ur estatua eta abar, eta gero mahats kalitatea. Eta gero lurran ikusten dugu nola aldatzen duten erlazioak. Hau da, adibidez, mikrobio sareak nola aldatzen dute Denboraren poderioz, denboraren ez? Behar duzue denbora asko, ez da? Hortarako Bai. urteak beharko dituzue. Urteak jakiteko. behar ditugu eta oraindik oso goiz da erantzuna edukitzeko. Ja. Eta hemen sartzen da punta-puntako zientzia, metagenomika. Lurraren DNA irakurtzeko gaitasuna duen teknika. Eta erabiltzen dugu metagenomika identifikatzeko mikrobioen izena, zeintzuk diren. Laburbilduz, ateratzen dugu DNA, lurraren DNA ateratzen dugu, eta egiten dugu amplifikazio bat jakiteko zein diren mikrobioak. Metagenomikari esker, lurrean dauden mikroorganismo guztien DNA azter daiteke. Laborategian hazi beharrik gabe. Lurraren ekosistemaren inbentario genetikoa egitea bezala da. Gero izena ematen diegu. Baina ez bakarrik izen bat, baizik eta komunitate izen bat. Eremu txikietan mikrobio asko dago. Bai, Orduan, onddo, bakteriak, onddo, mikrobio. bakteriak, bai. Eta egiten ditu sareak. Eta ikertzen ari gara ze nolakoak diren eta nola aldatzen dute denborarekin. Mikroorganismo horiek duten informazio genetiko guztiaren talde erretratua bezalakoa da. Ta zergatik da hain garrantzitsua erretratu kolektibo hori? Laborategian banakako mikrobioak aztertu beharrean, metagenomak komunitate osoa batera aztertzeko aukera ematen duelako. Justu bere habitat naturalean, lurrean. Onddo lagungarriak mikorrizak dira eta adibidez Funneliformis mosse edo Rhizophagus rhizophagus, Glomus glomus, Funneliformis. Nahiko berriak dira metagenomikoren teknologia egiten ari da eta metagenomika garatzen ari da. Orduan gaur arte ez zen hain erraz egiteko. Baina gero eta errazagoa da metagenomikaren entsaioa egitea eta errazagoa izango da. Ikerketa hauen helburua da landare erresiliente hauek hobekiago ezagutzea, landarea ez bakarrik baizik eta lurrak ere, eta estrategia berritzaileak bilatzea ez bakarrik ardogintza sektorearentzako. Bai, hori da, azkenean mahastigintza ikertzen dugu mahatsondoak oso landare interesgarria delako, leku askotan lantzen da eta klima desberdinetan, eta horregatik oso interesgarria da. Baina egia da ere mahastigintzaren ikerketan dirua badagoela eta horregatik errezagoa da ikertzea. Baina bai, bestelako nekazal eremuetara zabal daitezke emaitzak. Ikertzen ari gara mahatsondoko lurrak zaintzea, ez bakarrik kalea, baizik eta mahatsondoko lurpean. Sustraia bera. Bai, sustraia normalean eremu horiek utzi ditugu landare gabe, herbizideekin edo mekanikoki. Garbi, garbi. Eta zenbat eta garbiago, orduan da pobreago. Tradizionalki mahastien lurra garbi utzi dugu. Landare gabe, intsektu gabe, herbizide kimiko erabiliz. Eta hori lurra pobreagoa bilakatzen du. Horregatik, gure ikerketaren helburua da aberastasun gehiago lortzea lur horretarako. Erantzuna sustraietan dugu. Lurrean eta sustraietan berriz ere lurrera begiratu behar. Bai, nik uste dut oso garrantzitsua dela, iraganeko jakinduria berreskuratzea eta mahastien sustraiei arreta handiagoa eskaintzea, etorkizuneko mahastigintzarako bide berri eta iraunkor bat aurkitzeko. Beraz, berriz ere atzera begiratu behar nahi badugu aurrera egin. Hori da. Atzera begiratu behar dugu aurrera nahi badugu egin. Eta beste modurik. Esker mila anitz, Nazaret Torres, gurean izateagatik. Mila esker. Ongi izan. Bai, ardo bat dastatzen duzunean, pentsa ezazu prozesu osoan. Xurrut bakoitzak badu lurrazpian hasten den istorio bat. Zientzia puntu puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroako Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa, Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.